Adimen artifiziala, funtzionamendua eta erronkak. Gaur, adimen artifizialari buruz hitz egitera etorri naiz. Honen funtzionaltasuna eta oraindik dituen erronkak aztertuko ditugu bideo honetan. Gaur egun, adimen artifiziala gauza konta ezinetarako erabiltzen da. ChatGPT-ri lan baterako testu bat sortzeko eskatzetik OpenRT eraikin hartuko hiri polit bat sortzera pasa gaitezke. Baina, zer da benetan adimen artifiziala? Eta nola funtzionatzen du? Lehenik eta behin, aplikazio guzti hauek deep learning, hau da, ikaskuntza sakona izena duen teknologiarekin lotuta daude. Hau, machine learning edo makinen ikaskuntzaren azpimultzo bat da. Adimen artifizialak implementazioa lortzeko teknika bat da, hain zuzen. Aldi berean, machine learninga ere adimen artifizialaren azpimultzo bat da. Hauek guztiek giza portaera erreproduzitzea bilatzen dute. Nola funtzionatzen du deep learningak edo sare neuronalak? Demagun, kotxak eta kamioiak bereizten dituen makina bat egiten dugula. Nola dago osatuta makina hau? Neuronaz beteriko geruza ezberdinez osatuta dagoen sare bat da. Lehenengo geruza, sarera geruza deitzen dioguna, azkeneko geruzan, prozesuaren emaitza azalduko dugu. Kasu honetan, kotxe ala kamioi bat den. Tarteko geruzei geruza ezkutuak esaten zaie, eta hauek sarearen konplexutasuna adierazten dute. Geroz eta sare gehiago, gero eta konplexutasun handiagoa. Neurona bakoitzak irizten zaion informazioa prozesatuko du. Hau da, irizten zaion balioa neurona bakoitzak duen balio esleituarekin biderkatuko du. Emaitza hau, hurrengo geruzara neuronen arteko konexioen bidez pasako da. Konexio hau funtzio matematiko bat da. Funtziotatik ateratzen den balioa hurrengo neuronara sartzen da. Prozesua errepikatzen da bukaerara iritsi arte. Bertan, prozesuaren erantzuna ikusiko dugu. Baina, adimen artifizialak beti ondo funtzionatzen aldu? Zeiat? Zer gertatu da eskuarekin? Nola dago pelota hori hartzen? Zergatik ezin ditu adimen artifizialak eskuak marraztu? Gizakientzat ulerrerraza den zerbait adimen artifizialarentzat oso konplexua izan daiteke. Eraikinak edo autoak bezalako objektuak marraztea erraz izan daiteke. Mota ezberdinetakoak izan daitezke, baina autoak edo eraikinak izaten jarraitzen dute. Baina esku batek funtzionaltasun konplexua du, mugimendu eta posi ugari. Eta, zein da problema orduan? Lehen aipatu dugun bezala, adimen artifizialak zerbait marraztu edo ezagutzeko datuekin entrenatuko dugu. Eta nolakoak dira datu hauek? Bidimentsioko irudiak, hau da, argazkiak. Guk berriz, gure ikasketa prozesuan irudimentsioa erabiltzen dugu. Irudimentsioko objektuekin esperimentatuz ikasi dezakegu. Mugitu, ikuspuntu ezberdinetatik ikusi, eta hau oso nabarmena da eskuekin. Hainbat ezaugarri forma kolore izan ditzakete eskuek, baina hau ez zaio irakasten adimen artifizialari marrazkien bitartez. Hau da, Platonen aitzolaren mitoa bezalakoa. Adimen artifiziala bi dimentsioko marrazkiak ikustera mugatuta dago. Eta ez daki mundua funtzio fisiko oso konplexuak zuzentzen dutela. Adimen artifizialari erakusten zaizkion argazkiak 2-5 atzera izan ditzakete. Perspektiba batzuetan batzuk ez ikustea eragiten baitu. Gainera, adimen artifizialak ez ditu datu behar adina eskuek gauzak nola hartzen dituzten ulertzeko. Azkenik, eskuak gauza kritikoak direla irudi baten sorreran ulertu behar dugu. Guk oso tolerantzia txikia dugu zenbait akats txikitzeko. Kasu honetan eskuekiko. Adimen artifiziala leiho kopuruan edo jaka baten botoietan nazten bada ez da egoa sola, baina eskuetan berehala konturatzen gara. Eskuek bezala, antzeko konplexutasuna duten beste elementu askok ere antzeko emaitzak dituzte adimen artifizialarekin sortzen baditugu. Arazonek, oraingoz, konponbide zaila du, epe labur bat eta ertainean. Beraz, oraindik adimen artifizialak erronkak handiak ditu aurretik.